gu Seberiotik gatoz, eta lehenik eta behin eskerrak eman gure dutzu eguz emon dozkuzuen aukera gaitik, pozik gauz, eta batez be gogotsu. Badakigu erronka handi edeko gule eskuartean, badakigu euskararen egoera larri edala, eta batez be arnasgune izan da, baina gaur egun ez dan herri batetik atozenok, eta hori da azken finean ona ekarri gaituen arrazoi nagusia, egoera hori aldatzeko premia eta nahia. Horregaitik hemen gauz edoz egiteko prest, eta ziur gaur zuen laguntzagaz lortuko dugula.